nik aukera egin nun, nek dakidan euskara bentsat pixka bat transmititzea beste, eta ez dakidenei, eta orduan maite detelako, batez ere, euskara maite detelako, eta orduan pentsatzen den bere aportazioa indezaketela modu hontan, eta hemen izango naiz, hilarte. Eguraldi ona dagoenean, paseatzeara joaten gara, edo basterora antzerki bat ikustera, eta orain neguan kafetxo bat hartzen dugu. Normalean astero geratzen gea, ordu bete, baina gustura baldin bagaude geratzen gea ordu eta erdi edo 2 ordu, presaria. Aukera paregabea da euskara mintzatzeko. Andoaingo mintzalaguna gera. Animatu zu ere.